Bueno, oindik esna. Eutxi. Bueno, onta ezkeo guerdi ondenoi, eta mila esker antolatzaileei guri aukera hau emateagatik euskal kulturaren inguruan egindako ikasegoera hau azaltzeko. Bueno, Leire eta Oiana gara eta Irun eta Donostiatik gatoz, eta ikusten duzuen ikasegoeraren izena, Euskal Orelloko berrituak erritual berriak sortzen izenekoa da. Leire eta biok lankide izan ginen Lauiz eta ikastola BH-in Donostian, hainbat urtez elkarrekin lanean ibili ondoren, bakoitza bere bideak hartu genituen, eta pentsatu genuen berriro ere elkartzea R600 ikastaroan, euskal kulturaz jarduten duen ikastaro horretan, eta gure asmoa izan zen hasieratik elkarrekin proiektu bat aurrera eramatea, eta hauxe da aurkeztera etorri garena. Hori da, hemen ikusten duzuen gai ordena jarraituko dugu, baina besterik gabe jarraituko dugu aurrera. Bueno, Oianak esan duen bezala, badakigu denok, R600 zer dan, euskal dimentsioa ardatz duen ikastaroa da, eta, hortan ginala eta ikastara bukatzerakoan lan bat egin behartzan, eta, arlo desberdinetatik informazioa eta eduki asko, eta, gozatu ingenuen egia esan, eta zer egin pentsatzen nahi ginala, tartean Lorejokoak aipatu ziren, eta, konturatu ginen, jakin bai, baina gehiagire ez genekila. Eta, pixka bat informazioa biltzen hasi ginen, eta konturatu ginen, bai Donostin eta baita Irunen ere, bere garaian, Hemeretzi mende bukaera hortan, Lorejokoak egin zirela, ez? Eta, hortxe murgildu ginen, eta hortik hasi zen pixka bat, ikasegoera hau gero sortu zen, baina gure grina eta gure gogoa, ez? Hontan aritzeko. Hori da, askotan, Lorejokoak askotan agertu izan da, literatura ematen dugunean, baina zehaztapen gutxi xamarrekin genekien horren ingurukoa. Eta gainera, bazen kontu bat, Euskal Herriaren lurralde osoa hartzen duena, abiatu, Ipar Euskal Herrian abiatu zirelako, baina ondoren hegoaldera pasatu ziren, eta azken batean lurralde osoa hartzen zuen Euskararen aldeko ekimen batzuk izan zirelako. Orduan, ikerketan aurrera egin ahala, hortaz gain, kontuatu ginen, 19. mende amaiera hartan Euskal Gizartean zegoen giroa, eta zegoen bizitzen ari zen momentua, eta gaur egun 21. mendean bizitzen ari garenak antzekotasunak ere bazituela. Eta tartean zegoen euskal kulturarekiko atxikimendu falta hori hemen gaur goizean zehar behin da berriz azpimarratu dena, ezta? Garai hartan, hegoaldean foruen galera egon zen, Ipar Euskal Herrian frantxeste gerrak egon ziren, hiriaren eta baserriaren artean arrakala eta bertako biztanleen artean arrakala basentitzen hasi zen, eta euskararen kontrako erasoak ere ordun bezala orain ere badira, ez? Orduan, konturatu ginena zen, agian ate horrek eraman gintzakeela ordukoa eta oraingoa nolabait lotzera. Eta orduan, ikasegoera honen testu ingurua, ez, pixka bat jartzeko, abiatu ginen, gaur egun gure herrietan antolatzen dira hainbat eta hainbat jai, hainbatek lotura daukate Euskal Herriko historiarekin, beste hainbatek euskal kultura edo hizkuntza eta kultura bultzatzearekin lotura dute, eta nolabait ikaslek horien ezagupidea bat dute, beste batzuk ezagupiderik ere ez, batzuk parte hartzen dute, baina oso modu folklorikoan edo zentzuari begiratu gabe, eta abiapuntua pixka bat izan zen, hoiei arreta jartzea, ez? Bai. Hor pixkat... Ninoa, Leire? Bai. Segi. Kontua zen, ez? Abiapuntu horrek, nolabait esateko testu inguru hori jarrita, ez? Ondoren, konturatzen ikaslei pixka bat, oinarri teorikoa pixka bat nolabait esateko, ez? Ikasegoera honena da, gaur egun ere globalizazioaren ondorioz, ez? Iritsi gara momentu batera, iaia, herri nortasunen galera hori oso nabarmena dena, ez? Adituek esaten dute herri nortasun horren likidotze edo ahultze bat ematen ari dela, eta oso nabarmena hori
munduko toki gehienetan antzeko arropa jazten ditugu, antzeko musika entzuten da, eta nolabait herrien deserrotze bat ematen ari da, ez? Herri nortasunen eta arbasuen ohituren artean, ez? Ez dago nolabaiteko loturarik, eta askotan ezagutu bai, baina identifikatuta ere ez dira sentitzen, ez? Eta ondorioz esan daiteke, identitate krisi batean dagoela mundua oro har, eta horrek eraman gaituela komunitateari bizkarreman eta individualtasun batera, ez? Eta, guk uste dugu euskarak eta euskal kulturak izan daitekela nolabait nora ez horretan toki bat bilatzeko aukera eman dezakela, ez? Eta uste dugu Euskal Herriko gazteak hemen jaio direnak, baina oso ondo kokatuta ez dauden horiek edo non kokatu ez dakitenak, eta etortzen ari zaizkigun horiek, toki berri bat elkarrekin berrasmatu daitekela, nolabait esentzia hartatik nolabaiteko keinu batzuk hartuz, ez? Baina elkarrekin zerbait berria sortzea, hori da ideia. Bueno, horretarako beraz ideia hori hartuta, ez? Lehenik eta behin, 19. mendera jo beharko genuke, ordukoak bai ditugu Euskal Herriko, ez? Iparraldean hasitako lore jokoak, jakin genuen ere Euskal Herrian ez ezik, ez? Beste herrialde batzuetan ere garai desberdinetan, baina lore jokoak ere egon zirela, bai Okzitanian, bai herrialde katalanetan, eta herrialde guztietako lore jokoen helburua bera zan. Momentuan bizi zuten bertako hizkuntza eta kulturaren zapalketa horri nolabaitez aurre egitea eta sustatzea. Bai, eta alegia Euskal Herriak baditula horre bestelako kideak, ez? Eta, Oianak ere esan duen bezala kontua da, sustatze horretatik eta garaia kontuan hartuta, garaiko euskaldunek, garai hartako euskaldunek, zituzten, ez, elementu batzuk horri aurre egiteko, ez? Izan, musika bidez lantzen zituzten gaiak, edo eta baserria, edo irudi idilikoak, erromantikoak, ez? Nahiko kostumbristak, eta horri heldu zioten euskal kultura eta hizkuntza sustatzeko. Kontua da horrek biziraundu, gaur egun ere badaukagu, baina 21. mendeko gure gazteak identifikatuta sentitzen aldira horrekin. Gaur egungo euskal festatan, San Tomas egunean, edo halako jai giro batean, halakoak egiten ditugu, baina ikusten genuen egiten dutela, jantzi jasten direla, baina hortan gelditzen dela. Ez dagolako, ez dira identifikatuta sentitzen horrekin, eta atxikimendu hori landu eta lortu egin bertzela, ez, nolabait. Hauxe da proposatzen duguna, beraz, ez? Egin dezagun ariketa bat, ez? 21. mendeko euskal lore joko berritu batzuk nolakoak izango lirateke. Hau da, jarriko bagina euskal janzkera gaur egun zer den definitzen, zeateako litzateke. Hau da, zer hartuko genuke zaharretik berritzeko? Edo ereserki bat aukeratu behar bagenu, ez dena Gernikako arbola edo garai hartan ikono izan zitekena, gaur egun zein izango litzateke gaur egungo gazteentzat denek konpartituko luketen euskal kanta hori, ez? Eta nolabait, hauxe dago proposatzen duguna, ez? Hau da, 19. mende amaieran, lore jokoen bueltan sortu ziren, bertso guda, pilota partida, dantza eta halako jai ekimen moduko bat errepresentatzea, baina 21. mendeko estetika, nortasun eta espresio bideak erabilita, ez? Nolabait, esentziatik zertxo bait hartu eta gaur egungotik jantziz, nolabait fusio bat bilatuz. Orduan, gure ideia edo gure ikasegoerak bukaeran azken ekoizpen bat proposatzen du, DBH osorako proposatua dago, Bion ikastetxeak direlako DBH batetik Laura bitartekoak, eta ideia da, maila bakoitzean jarduera batzuk eta ekoizpen txiki batzuk egitea, ondoren, amaieran, denek elkarrekin, euskal jai berritu batzuk sortzeko. Bai? Hori da ideia, eta Leirek xeagoa azalduko digu, gero...
Bai, aurrera Zertan egingo datza? dugu, bueno, esan barrik ez dago, ikasegora hau, lege, kurrikulum berriak LOMLOek proposatzen dituen kompetentziekin lotuta dagoela, eta, webgunea gero erakutsiko dizuegu, eta webgunean ikusi nahi ezkero bertan daukazue. Ikasegoera nolabait disiplinartekoa proposatzen dugu, eremuka ere izan liteke, hor bakoitzaia pixkat zea ez, baina gu biok euskarakoak gea, baina aurra ikusten dugu gizartek parte har dezakela, baita plastikak ere, musika, gorputz hezkuntza eta ongetorria nahi duen guztia. Orduan, bai, Ez hori urrengoa da. Hemen horretan, Hori da. hor klikatuta, hori da. Bueno, mailaz maila, hola, gehiegi izatu gabe. Maila guztietan proposatzen dugu testuinguru bat kokatzea. Horretarako lehenengo ikasleen aurrezagutzak jasoko genituzke, eta hori egin eta gero, testuinguruan pixka bat hortako, pixka kokatu, igual arlo desberdinetan, garaia eta zer dakiten eta horri buruz, 19. mendeko Antxona Badia, eta hori egin eta gero, lehenengo mailarako proposatzen duguna da, ikasleen artean, erabaki beharko dute, zein izango den ikasturte bukaeran egingo ditugun festa horietarako ikur eta ereserkiak. Eta, horretarako, beste lanketa batzuk edo egingo genituzke, badaukagu hor materiala, baina, hontan argi dago ere, musika arloak ere baduela, aukera parte hartzeko, eta horretarako, horre ikusten dugu, garaibateko artelana, garaibateko euskal tradizioan irudi bat, gero nola moldatu zen, horre ere plastik aldetik ere zerbait egin liteke. Bigarren DBH-era pasako gea, alde batetik hemen ere kokapena egin eta gero, DBH-en proposatzen diegu literatur sariketak prestatzea. Gogarazi beharra dago, Lore Jokoen oinarri azkenean sariketa bera dela, hor elkartu ziren arte disiplina desberdinetako pertsonak, margolariak, bertsolariak, musikariak, eta azken finean, jai giro eta protesta giro baten, aldarrikatzeko zirelako, sariketak banatu zituzten. Kasu honetan, testuingurua landu eta gero, gauza desberdinak proposatu ditugu bai Donostian eta bai Irungo tokian tokiko ezaugarriak eta testuinguruak kontuan hartuta. Iralen egon ginen bitarte horretan Irungo artxiboetako irudiak, Irunen txapeldunak izan ziren bertso sarituenak, horiek guztiak bildu genituen eta Leirek Donostikoak, bai? Orduan, nolabait esateko bilketa lan guztia website honetan egina dago. Donostiakoa eta Irungoa dago xe egina, eta gero agian baten bat animatzen baldin bada bere herrikoa egiten, hori ere igo daiteke. Labur, esan dugu, 5 minutu bestek etzaigu baina aurrera guaz. Paso ingo dugu. Horra adibidez, argazkien kontua ez, bai Donostin kasuan, Irunen ere argazki zarrak bildu genituen, da proposatze zaie toki horretara jutea, bulebarra izan leike, edo toki horretara jun, eta gaur egun dagoen argazkia ateratzea eta parekatzea, adibidez ez. Hor, belepoken inguruko zea, garai hartakoa, eta, aurrera. Hirugarren mailako ikaslei proposatzen diegu hori da, margolanak, ez? Landu egingo lukete, garai hartako margolanak eta kostumbrismoa eta pixka bate landuko lukete, eta beraiek... Bukaerara joaten bazara? Bukaerara? Bai, hor bukaeran ez dakagu... Hoxe, adibidez, ez? Baduplak bere diskan azalakin egintzuna arrueren erromeria hartuta, gaur egun ikasleek nola irudikatuko luketen, hau edota beste zerbait eraldatzea, ez? Hori da proposatzen deguna. Beti ere kontuan izan da, azken ikasturte bukaerako festa horretan erakusketa bat egongo dela, lehiaketa, erakusketa, egindako lanen erakusketa, ez? Arte lanen erakusketa. Eta bukatzeko, 4. mailan,
hauekin ere testu ingurua landuta gero, hauekin proposatzen da beraiek denbora lerro bat osatuko lukete, materiala ere badago, euskara jendea bide batez, oso material ona, historia eta literaturaren ingurukoa, hori landuta gero, denbora lerro bat, 3. mailako azalduko lieketena, eta beraien ardura nolabait izango litzake proposatzea ze janzkera izan daiteken gure festarako egokia. Hori da. Ikusiko zenute denez, agian ez duzu aukera hundirik izan, baina hemen guztian gizon mordo bat agertzen da, eta gizonen irudiak eta gizonek egindako lanak, eta hemen hontan guztian ez, gure galdera hauxe izan zen ez, eta emakumeak non zeuden garai hartan. Bilketa txiki bat besterik ez dugu egin, bertsolari emakumeak ere horratzean ikusten dira irudi hortan, eta egin duguna da pixka bat, adibidez Irunen ze lanbide zituzten emakumeek hor liburu batzuk eta badaude garaiko emakumeen lanbideak eta irudikatzen dituztenak, baina ez dago garatua. Tiratzeko barimutur batzuk daude emanda, baina oraindik ere garatu gabe dago. Orduan, bukatzeko ja ez, besterik gabe, guk eguzkitzan iaz ikasturte bukaeran saiatu ginen hau martxan jartzen, ez ikasturte osorako, ez maila guztietarako, 4. mailarako, ze eremukako lanketa bat egiten hasi ginen ikastetxean, orduan 4. mailarako egokitu genuen, eta gure asmo on guztiarekin hasi ginen, baina Euskararen eguna iritsi zen jaia egitekoa, tartean greba bat, beste konturen bat, eta jarduerak bai aurrera eraman, baina ekintza sozial hori aurrera eramateko aukera ez genuen izan. Orduan, aurten berriro heldu behar diogu, eta aurtengoan ikasturte amaierako festa modu honetan egitea da ideia. Badakizue teoriak nola izaten diren dago praktika, baina ea lortzen dugun aurten eta jaso dezakegun irudiren bat edo halako bat. Eta Donostin ere, hau sortu genuen esan bezala, Oiana eta beste ikastetxe batzuetan geunden, ni itzuli naiz aurreko ikastetxera, Labaizetara, eta iaz 4. mailanen bilen, eta behintzat Donostiko 19. mende hartan garrantzitsuak izan ziren pertsonaiak ezagutzeko, da behintzat kaletan zer mugitzen direnean, fijatu begirate zein justu, institutuaren atzean daukagun kalearen izena garai hontako pertsona da. Eta, hoxe, bintzat erreferentzia horraino iritsi nintzen. Asmoa bada, aurrera jarraitzea, lehenengo mailara pasan ez, bakizu zer den. Kontu hau, baina ingo dugu, noizbait egingo dugu. Eta bukatzeko, Leire, agian jendeari erakutsi ez, lehen aipatu dugun bezala, Euskal Herriko txoko askotan antolatu ziren lore jokoak. Eta asko dira Nafarroakoak, beste hainbat Ipar Euskal Herrikoak, baina hegoaldeko hainbat tokitan ere egin ziren, Markinan adibidez, Urnietan, Jurretan, Azpeitian, eta badago non arakatu nahi izan ezkero, norberak bere herriko irudiak eta bere herriko evidentziak eta jaso ditzan. Eta besterik ez, espero dugu inspiragarri izana, eta... Listo.